Kaixo, ongi etorria, bigarren mailako ekuazio osoak ikusiko ditugu, eta baita ere diskriminatzailea. Hortarako, gogoratu behar dugu, bigarren mailako ekuazio osoa denean, erabiltzen dela formula hau. Hemen daude A, B eta C. Eta diskriminatzailea zer da? Triangelutxo honekin atatzen da, B berdik lau AC. Hemen barruko hau. Erroketa barruan atatzen bada positiboa, negatiboa edo zero, soluzio kopurua ere desberdina izaten da. Hortarako, 3 adibide egingo ditugu. Lehenengo ekuazioa hau izango litzake. Bigarren mailakoa da. Honengatik, izan berbi dugulako. Orduan, zer egiten da parentesiak eta izendatzaileak ez ditugunean? Denak, gai guztiak ezkerreko atalera eraman. Orduan, jartzen dugu, 7 isa berbi, gero ordenatuta lehenengo mailakoa dator, -3 isa, eta azkena gehi bat. Gai guztiak ezkerreko atalean ditugunean, eta ordenatuta jartzen dugu A, B eta C. A zein da bigarren mailako koefizientea, 7. B, lehenengo mailako koefizientea, -3. Eta C, gai askea, bat. Bi pauso horiek eman ditugunean, orain formula aplikatu behar dugu, ordezkatu behar dugu. Lehenengo da, -B, beraz, jarri behar dugu, beren aurkakoa, -eren aurkakoa, +3. Eiken, erroketa, B berbi, horran da, -3, bider -3, bederatzi. Hau beti plus izaten da. Zenbaki bat bere buruarekin bidertuz, plus ateratzen delako, gero dugu, ken, lau bider A, bider C. 7, bider C, bat. Eta behan, bi bider A. A, 7 da. Bi bider A. 3, gehi, ken, erroketa, jartzen dugu horrela, bederatzi ken, bakizu, kenketa azkena egiten dela, horren egin behar dugu, lau bider 7, 28. Bider bat ez dugu egingo, eta bi bider 7, 14. 3, gehi ken, bederatzi ken 28. Argi dago, minusa gehiago daudela, ezta? Minuse meret ziatatzen da, zati 14. Erroketaren barruan minus dagoenean, ez dago zenbaki errealik. Orduan, honek ez du soluziorik. Ez dugu jarraituko. Ezin dugu jarraitu. Orduan, diskriminatzailea negatiboa atatzen zaigunean, soluziorik gabe dago. Orain, bigarren ekuazio bat aztertuko dugu. Ikusten dezu bezala, bigarren mailako ekuazio bat da. Orduan, zer erango ditugu gaiak, ezkerreko atalea edo eskubikora. Nik aholkatzen dut, bigarren mailako gaia nun dagoen positibo ala eramatea. Orduan, eskubian dago positiboa. Orduan, denak erango ditugu eskubira. Egokiagoa da. Horra jarriko dugu, 0 berdin, isa berdi, urrengoa, lehenengo mailakoa, -4x eta -5. Hori lortu dugunean, egin behar dugu jarri A, B eta C. Zenbat da A? Honen koefizientea bat, ezta? Ez badu zer jartzen da bat. Eta lehenengo mailakoarena, -4. Eta askea, -5. Hori lortu ondoren, ordezkatu behar ditugu. Beren aurkakoa, -B delako. Horren aurkakoa, +4. Gehiken, erroketa barban. -4 bider -4. 16. Hau beti positibo, gogoratu. Ken, lau bider, lehenengoa, bider C, -5. Eta, zatitu bat dugu, bi bider A, bi bider bat. Bi bider bat, bada bi. Berdin. Jarriko du horrela, lau, gehi, ken, erroketa, 16, eta horren, jarri bat dugu, honen eraintzuna. Dugu, -4, bider bat, bider -5, plus, hogei.
baldin bada negatiboa, minus bider minus, eta atatzen zaigu plus. Eta behan bi dugu. Berdin, lau gehi ken, 16 gehi hogei, 36. Zati bi. Jarraituko dugu hemen, isa berdin, izango litzake. Lau gehi ken, zerbait bider bere burua 36, 6, ezta? 6 edo minus 6, horrati da gehi ken, bi soluzio daudelako, bi. Horren, bi bide ditugu. Bada lau gehi 6, eta beste da lau ken 6. Lau gehi 6, 10. Zati bi, hori zen bada, bost. Orduan, soluzio bat, bost da. Lau ken 6, minus bi. Minus bi, zati bi, minus bat. Beste soluzioa izango da minus bat. Hemen ditugu bi soluzio. Zergatik daude bi eta ez bat? Error barruan dugulako zenbaki positibo bat. 36. Horran, positiboa denean diskriminatzailea bi soluzioa atatzen dira. Eta negatiboa denean ez dago soluziorik. Horren, hirugarren kasua falta zaigu. Ekuazio honetan, bigarren mailako gaia ezkerrean positiboa da. Orduan, eramango ditugu denak ezkerreko atalera. Lehenengo bigarren mailakoa. Gero, lehenengo mailakoa eskubian dagoela, pasatzeakoan ezkerrera, minus 8, eta azkenekoa da, gehi 16, berdin 0. Jarri behar dugu A, B eta C. A da bigarren mailako koefizientea bat, B-ena da minus 8 eta C-ena da 16. Orduan, hasiko gera, isa berdin, beren aurkakoa, minus 8-ren aurkakoa, 8 gehi ken, 8 bider 8, 64, ken, lau bider A, bider C. Ta zati, bi bider A, bi bider bat, bi, ezta? Jarraituko dugu, 8 gehi ken, 64, ken, lau bider bat, lau bider 16, 64. Zati bi, 8 gehi ken, 64, ken 64, 0, 0 eda, eta jarriko genuke orduan, 8 gehi ken, eta zati bi. Zer gertatzen zaigu? Nik bi bide hartzen ditu dela, eta egitea 8 gehi 0, edo egitea 8 gehi 0, berdina dela. 8 erdi gelditzen zaigu bietan, eta bietan da lau. Beraz, isa soluzio bakarrekoa da, lau. Eta zergatik da soluzio bakarrekoa? Diskriminatzaileak atatzen zaigulako 0. Orduan gogoratu. Diskriminatzailean bale bada positiboa bi soluzio, bale bada negatiboa ez du soluzioetik, eta 0 denean diskriminatzailea soluzio bakarra du, ez bi. Eta honekin ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!